Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, selektibitatearen deribatuaren bloke ikusiko dugu. Azken 5 urteotan, bloke honetan, 3. blokean, ariketa hauek sartu dira. Ikusi dugun moduan, gorakortasuna, beraktasuna, maksimo eta minimoak 6 aldiz, eta parametroen kalkulua 7 aldiz dira ohikoenak. Gaur, parametroen kalkularen ariketa bat egingo dugu. ko ohiko B3 ariketa egingo dugu. 3. mailako funtzio bat daukagu, ABC parametroak kalkulatu behar ditugu. Horretarako datuak dira, bat 0tik puntutik pasatzen delako, hau da, abzisa ebakitzen du batean, horrela idatzita dago, eta gero, isa minus batean eta isa berdin 3an, haien zuzenukitzailea paraleloa izan behar dela, I berdin 2 isa gehi bat zuzenarekiko. Orduan, datu hauekin, dakigu, F bat 0 izan behar dela, eta honekin, paraleloak izateko, zuzen honen malda bi denez, F' minus batean izan behar da bi, eta F' malda 3an izan behar da bi. Datu hauekin, aterako ditugu ABC sistema bat eratzen. Horretarako deribatu behar dugu, funtzioa, 3 isa berbi gehi 2a isa gehi B izango da bere deribatua, honekin aterako dugu ordezkatzen funtzioan bat gehi A gehi B gehi C berdin 0, eta hemendik deribatuan, funtzioaren deribatuan, minus bat sartzean berbi plus bat, orduan 3, hemen minus 2A gehi B berdin 2, kontuz, ez da 0, berdin 2, malda delako. Hemen gauza bera deribatuan, 3 berbi bederatzi bider 3, 27, 3 bider 2, 6, gehi B berdin 2. Sistema hau egiteko, agian hobe dela AB sistema honekin hasteko, gainera B berdina direnez, laburtze metoda erabili ahal dugu. Bigarrenak, ken lehenengoa egingo dugu, 27 ken 3, 24, 6 minus minus, hau da plus, sortxia, B ken B0 eta B ken B0. Orduan, automatikoki, A izango da, minus 3. Torriko gara ona, A minus 3 horretan, B ateratzeko. B izango da, B ken 3 minus bat, gehi 2a. Gehi 2a hori izango da, ken 6. Adoz, minus 3 bider minus 2, 6, eta bestaldera minus 6. Orduan, minus 7 izango da B. Eta amaitzeko, AB ordezkatuko dugu, bat, ken 3 minus 7 gehi C, berdin 0, eta C izango da, minus 10 gehi bat, minus bederatzi, bestalderantz pasatuz, bederatzi. Orduan, funtzioa izango da, isa ber 3, minus 3 isa ber 2, gehi, minus 7 isa, gehi bederatzi, eukitzeko malda horiek eta puntu horretatik pasatzeko. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta blogorrian jarraitu jakindun.